Gaurko honetan, eguraldi eskaxarekin Euskal Herriko txapelketa izango da jokoan. Euskal Herriko trainerurik onena ditugu hemen. Eta erabakirik da jadanik federazio sarian, nor izan dugun irabazle. Ikus ezazue nolako gora berak, nolako lanak. Antiguako Amahor eta Donostia Arraun Santiago lanean. Elkar jo egin dute, baina ez dut uste reklamaziorik izango denik. Valentin Elgezabalek emango dizkigu datoak. Aurrera, Valentin. Bai, parkatu, Mikel. Izan alda reklamaziorik, ikusi dugu Ondarroak eta Donostia Arraunek elkar jo dutela, baina gaur horrelakoak gertatzea normala izan daiteke. Bai, oraintxe bertan galdetu dugu eta behintzat erantzuna ezeskoa izan da, baina beste zera batera aipatu behar dugu, itsasoko epailea aldatu egin dutela. Orain arte Sevillanak istripu txikirin bat izan du, golperen bat edo hartu du, eta beraz berelekoa Juan Sebastian Etxarrik hartuko du. Oraintxe ari dira aldaketa hori presaka egiten, eta, bueno, hemen itxasoak eragina denentzat dauka. Eta momentuz, bai esatu egin digute, orain amaiera hori, postuak ere bai, baina oraindik hori ez da ofiziala. Baina hori da momentuz jaso dugun erantzuna. Laizter izango ditugu, bigarren txandan arituko diren ontziak lanerako pronto. Lehen kaletik Zumaia jardungo da, bigarren kaletik Santurtzi, hirugarren kaletik Elantxobe Arkote, etxeko trainerua, eta laugarren Izuntza. Zumaiarrak orain ari dira balizara hurbiltzen, ez ahaztu gero azken txandan, hoiek ere jakina gaur banderaren bila, San Juan, Urdaibai, Orio eta Hondarribia izango direla norgehiagoka. Telmo deun trainerua irterako puntura hurbiltzen, eta Izagirre patroia ez da txabila. Eta momentuz, aldaketarik ezpada, ontsi izan digu Arrauneko ordezkari batek Ondarruk ez dula ezer reklamatzeko eta ezer impugnatzeko asmorik, bai hor zerbait izan dela, baina ez dela harritzekoa gaurko eguraldiarekin eta gaurko itsasoarekin. Hori erabat logikoa eta normala dela alako egun batian. Kiroltasun hori gaur normala da eta eskertzekoa da jarrera hori. Arraun elkartetako ordezkari guztien jarrera. Bigarren txanda hasteko prest lau ontziak, eta itsasoko epailea ere ikusten duzu hor, goikaldean, lehiatilatxo horretan, bere zodiak txikian, bandera hartu, Etxarri jauna orain itsasoko epaile, eta ontziak abiatzeko prest. Bigarren kaleko eutsi ezinik. Santurtzi dago, zertxo bat atzeago. Roke da gaur Santurtziarren patroia. Zumaia galde egin du. Esperientzia handiko patroia, Jesus Fernandez Irilo Roke. Donostian, Kontxan irabaztea zer den badaki honek. Lupiola entrenatzaile zenean, garai hartan Santurtziren urte honetan, Roke zen patroia, gaur ere berak egingo du lana. Eta baserrik ezan bezala, Telmo deun untzikoek eutsi ezin eta aurrera egin dute. Elantxobe Arkote hirugarren kaletik ere joan eginda. Eta patxadaz, pazientziaz jarraituko dugu Euskal Herriko txapelketaren edizio hau. Itxaso txarra jaun Andreok. Eta bien bitartean gogoratu behar dizuet, Galizian ere jokoan dela txapelketa, eta arratsaldez izango dela Kantabriako txapelketa Castron. Atzo kanporak eta saioa egintzen, ustekaberik gabe, lau honentsuenak. Castro, Astillero, Pedreña eta Santander zelkatu ziren finalerako. Castrok irabazi zuen atzo, saria handia, pesetetan milioi bat, 6.000 euro. Eta Astillerok hirugarren luzean, 6 segunduko errenta zuen Castroren aurretik. Baina azken luzean Castrok, Lujanbioren lan ona tarteko, aurre hartu, eta garaipena lortu. Hori Kantabrian. Gaur arratsaldean izango da Kantabrian txapelketa jokoan. Baina hemen Euskal Herrikoa jarraitu behar dugu, eta ez ahaztu historia repasatuz, San Pedro dugula garaipen gehien lortu duen elkartea, 7 aldiz, Oriok 5 eta San Juanek 4. Oriok irabazi zuen joan zen denboraldian, eta azpimarratu behar dugu, historian zehar orain arteko edizio guztitan,
Bizkaitarrek ez dutela inoiz irabazi Euskal Herriko txapelketa. 2 aldiz izan dira zilarraren jabe, Kaiku garaibatean eta joan zen urtean Urdaibai, eta aurten Urdaibai, Izuntza, Santurtzi eta Elantxobe Arkote arituko dira garaipenaren bila. Edonork irabaz dezake gaur, Bai, gaur suerte pixka bate badago, urik ez hartzeakin nik uste dut segundo asko irabaztea dela. Ontziak kokatu dira, tiraka, ezkerrak balizak ondo katiaturik diren, momentuan behintzat, Itsasoko epailea prest, lehenbailen lanean ikusten ditugun denak, astindu ederrak ematen dizkigu haizeak, guri ere, kamarak eta danak eusten, baina gustora ari gara Jaun Andreok. Bandera bera! Itsasoko epaileak astindu du bere bandera, eta Jaun Andreok badoaz. Lau traineruak. Oso gogor irteera honetan, 15 segundu orain, gogoratu lehen kaletik, Zumaiarren Telmo Deun trainerua gorriz Xabier Eizagirreren agindutara. Bigarren kaletik Santurtzikoen Sotera patroilanetan, Roque Jesus Fernández Cirilo veteranoa. Hirugarren kaletik Elantxobe Arkote. Plentzitarra traineruan Juan Carlos Guernica. 18ko indarrez orain haizea, helikoteroak emandako datoa da hau, eta jakina, ez da ez lagungarria. Ez ahaztu, irudietan duzuen ontzi beltza etxekoena dela, horre mutil batzuk bos bat normalean Elantxobekoak dira, baina trainerua plentzitarra da, Elantxobe eta Arkoteren artean aurten antolatutakoa. Eta laugarren kaletik Izuntza. Lekeitxarra traineruan, Iñaki Goikoetxea Xagu patroilanetan. Aurrera, Valentin. Bueno, orain arte ez ditu lehen txandako denborak eman, eta zer gaitik? Bat irudi, epaileek, Arraun eta Ondarruen arteko, ez da indola esan, gora bera txiki hori edo ikusi dutela, eta euren kabuz erabakiko dute, zer denbora edo zer pasatu den, eta zer pasatuko den bukaeran. Beraz, badakigu, ez dela erreklamaziorik eta alakorik izan, ez batetik, ez bestetik, baina epaileek alas ikusi dute eta eurek erabakiko dute, horregaitik oraindik ez daude denbora ofiziala. Guk harturiko denboren arabera, lehen postua Donostia Arraun Santiagorentzat izan da federazio sarian, 24 minutu eta 24 segundu hori hartu dugu, behin-behinekotzat joko dugu. Bigarren Ondarroa izan da, hirugarren Urkirolak eta laugarren San Pedro. Baina federazio saria erabaki eta gero, orain Euskal Herriko txapela, Euskal Herriko bandera ikurrina da jokoan, eta bi txandatan erabakiko da aurtengo irabazle. Eta begibistan duzuen txanda honetan, Zumaia, Santurtzi, Elantxobe Arkote eta Izuntzari dira itsasoarekin burruka. Telmo Deun trainerua ikus dezakezu hor. Aurrekoa, bakarrean hor, lanean, branka, gora eta bera, Baserri. Bai, Ipurdian salto batzuk eginez, ez? Ipurdiko minez dudarik gabe aterako da, ez? Salto horietan pixka bat tosta horretatik muitu egiten zea, eta zaila da berriz eseritzekoan, berak eroritzekoan bere lekuen egotea. Ipurdia berriro muitu behar duzu bere lekuen kokatzeko, ez? Santurtzi txukun ari da, denak eusten. Gaur roke dute patroilanetan Santurtziarrek. Hori, saltoa hori. Bai, indarra baino gehiago, arraunak trabo ez egiteko, nik uste dute buruan hori dagola, behin urean sartu ezio bai indarreman, baino beste arraunkada hartzeko garaian, olatu gintxok ez egiteko, eta pixka bat libratu, eskuak libratu ateratzeko garai hortan, ez? Elantxobe Arkote hirugarren kaletik pixka bat atzerago. Bai, Mikel. Gernikaren agindutara. Eta laugarren kaletik Izuntza, espero zitekeen bezalaxe, maila ona ematen.
Zuria da hitza, Valentin. Azken orduko albistea. Epaileek erabakita, Ondarru deskalifikatua izan da, lehenengo txandan. Oraintxe baiestatu digu, Agustin Etxebarria berak balaz erabaki dutela. Ez da ez inpugnaziorik izan Ondarrutarren aldetik, ez da ere beste aldetik ere, baina ez da egit zer pasatzen den. Agustin bera daukagu ondoan, Agustin Etxebarriak berak izango digu. Agustin, zer pasatu da? Egia esan, ez dakit. Nik deitzen bakarra da, Donostia Arrauneko delegao Javi etorri gaztala, komenten jotzela telebizioen ikusitxe, gure kalin sartu bete dizen, palak ikutu gauzela, eta ia reklamazioidik, ero inpugnazioidik aurkezte zen. Nik esan dutzat ezetz, ez dakatela izelako berririk, eta ez guzela izelako reklamazioidik aurkeztea, komentaten egon gaz, baina olako itxosuaz, ez litzekela izango bat justu olako neurri bat olakoik, eta danon harridurerako, eta euran harridurerako resultaten da Ondarrura deskalifikata dena. Nik egiz esan lihorretik ez dute izebe ikusi, baina esaten dutxut. Eukiruten parri bakarra, Donostia Arrauneko delegaune izan da. Eta esan doztak geure kalin sartu dizela eta ia inpugnate guzen, eta beste behingoz Ondarru dekontizu gauza txartetzen da bena, eta kaltetut urten berda bena. Aurten ez dako zuenik ez dakite Euskal Federazioekin sorte handirik ez da, eta txapelketetan? Nik ez daiz basaten dan, da egiz esan, ezin jotesan ikusi ez dutena zelan gertatan. Bakarrik da ez, Donosti Arraun eta gure hartin izan dela gauzi, bertako delegau geuana etorri dela galdetzen nia, inpugnazioi presentatea guzen, eta gure harriduderako eta Donosti Arraunen harriduderako Ondarru da eskalifikata dena. Beste ezin jotesan, beste gauza bat ulertzen ez dutena, eta, uste komentazio sobre da zela. Nahiko esan duzu bai, eskerrik asko Agustin. Horiesek Agustin Etxebarren hitzak, Mikel. Erabakia hartu dute epaileek, horrek ez du bueltarik, eta albiste hor dago, Ondarrua deskalifikaturik, Federazio Zaria Donostia Arraun Santiagorentzat. Baserri, komentarioren bat? Komentarioa, hemendik etzen ikusten, nik uste dute hoi dela arazoa, inguruko jendeak eta inork ez du ikusi ze talde zen, zeinen kaletizik. Baina nik uste dut ureko epailea lehen aipatu dugu atzean pare-parian zegoen, balizak aurrez zituen, eta nik uste dut erabakia. Egia esan elkar jo egin dutela. Eta elkar jortzen duten bezin pronto deskalifikazioa da. Erne, Santurtzi aurretik zen eta urpilo bat hartu dute Santurtziarrek. Geratuta dago, eta ikus ezazue, kanpokaldeko olatu horiek zein handiak diren une honetan. 6 minutu eta 26 segundu, Santurtzi aurretik zetorren, ura asko hartu dute, agian Arraunen bat edo apurtu ere bai, eta Santurtzik momentuz Arraun egiteari utzi egin dio. Eta Zumaia aurrera, Zumaiarrek oraintxe gurutzatu dute ontzia. 6:43 Zumaiarentzat. Izuntzak 3 segundu gehiago, eta hor datorre Elantxobe Arkote, eta Santurtzik bertan bera utzi du estropada, gainera nolabait norabide aldatzen ari dira, eta akabo. Santurtziarrek bertan bera utzi dute Euskadiko txapelketa. 3. kaletik, oraintxe, 28 segunduko atzerapenez, Elantxobe Arkote. Pena bada, Santurtzi oso lan ona egiten ari zelako, eta seguru arazo teknikoren bat horre izango zuten. Toletenen bat apurtu, zerbait izan da hor duzue Jesus Fernandez Cirilo Roque, lasaitasuna nahi du, patxadas, ura botatzen ari dira. Alde neurrian trainerua ustea da helburua, jakina, eta ikusi nolako olatuak hartzen datozen ontziak. Arkote, Elantxobe, Roque oso zorro zibili da, erditik bere trainerua, sotera trainerua kendu egin nahi zuen, eta ezkerrak, esperientzia handiko gizonak ditugun ontziak gobernatzen, Baserri. Eta horrondean ikusi dugu beste ontzi hori, abaile abiaduro osua nola pasaen. Arkote da, hau. Elantxobe Arkote, ontzi beltza, etxekoena. Ontzian erdian, haidian daugala zubean giza, korri, abailea guzian hor. Ikusgarria, jaun Andreok, ikusi aurrekoa, esku bakarrarekin ari zen Arraunean, indarrik egin gabe. Bere buruai eusten, nahikoa lan. Lehen aipatu dugu, Arrauna libratzea nahiko lan, eta dudarik gabe urik alden gutxina sartzea. Ez hor ja patroiak nola bideratzen duen ontzia, ez? Baina izugarri lana eta izugarri ikusteko polita. Baina ikusi dugu hor, olatuz aplastada batian zen litro pila sartzen den eta bertan bera usteko modukoa, ez?
Ba, Santurtziko ordezkariak ezekian ezer, gauk esan diogu hori, eta berare harrituta geratu da, baina lasai hartu du albiste hori. Eta hemen bitartean, ba, Agustin Etxebarriak epailarekin hor ikamika batzuekin jarraitzen du, eta oraindik ez dauzkagu, lehen maniobrako denborak, kontxe jasoko ditu. Ederki, Valentin, 6:43 eman diogu Zumaiari, Telmo deununtzia dator lehen postuan. Gero Izuntza eta atzean, 3. postuan, Elantxo Beharkote. Santurtzik lehen luzearen bukaeran, estropada uste erabaki du, ura asko hartu dutelako edo bestelako arazoren bat izan dutelako. Ikusi dut nik, brankaze ari zirela, egundoko olatu bat etorri dela, eta lehen postuan zen Santurtzi une horretan gainera, eta kolpea handia hartu dutela. Bai, bete-betekoa eta lehen esaten duguna, hor zaprasta hor da hortan litro pila bat sartzen dira, eta azken finean kiloa dira, ez? Hemen da, gure helikopteroaren erreferentzia. Estropada eremua zeharkatuz itsasoko epailea, baina lehen tokian argi eta garbi Zumaia. Xabier Izagirreren agindutara lehen kaletik oso lan ona egiten Zumaiarrak. 2. postuan, 4. kaletik ari den Izuntza. Dudarik gabe, izugarrizko tesa da, denbolaldiari begira, ba, bueno, horre itxas zabalean diren estropadetako, eta gehien ba, bueno, denan buruan hor dago, Kontxako estropada horretan, horrelako itxaso mugitu bat harrapatzen dizu, eta hor ikusten da, hor indarrak ez du balio, horre teknika eta olatuari nola igez egin dudarik gabe onena, lana onena. Edonork irabaz dezake horrelako estropada batean. Beti komentatzen dugu hau, abilezia, suertea. A ber, Mikel, Aurrera. nik ez dakit hemen oaindik zehatz ez dakigu, baina itxura batean, zurrumuru hori da behintzat, estropada bera, bertan bera utziko dute. Bueno, Oraintxe etorri zaigu horregaitik pentsatzen dut, horregaitik etorri dela itsasoko epailea, estropada eremua zeharkatzen. Iruditu zait Izuntzak arraun egiteari utzi egin diola, eta korrikaldi bizian etorri da, abaia hundian Zumaiarren bila itsasoko epailea, eta estropada bertan bera joan da. Jaun Andreok, estropada itxura denez, bertan bera uste erabaki dute, Valentin, konfirmatzerik baldin baduzu. Bai, oraintxe galdetu diote epaile bati eta bai ez esan dit, baina jakina azken hitza, ba hemen epaile nagusiak edo arduradu nagusiak izango du, baina itxura osa dauka eta hemen txiganera lasai daude danak beste aldera begiratzen, beraz nik uste bertan bera geratu dela, baina oraintxe zehaztuko dugu zer gertatu den. Ba, arraun egiteari bentsat utzi egin diote guztiek, ez dakit, guk hemendik gaur gainera urruti xamar gaude eta ezin gauza askorik zehaztu. Lanean ondo ari ziren Zumaiarrak, Izuntza ere bai, eta bapatean iruditu zait, Izuntzak arraun egiteari utzi egin diola. Eta ez nahi zauzartu ezer komentatzera, pentsatu dut, igual ez dut ondo ikusi, baina komentatu duguna da, etorri dela estropada eremua zeharkatzen ari zela itsasoko epailea eta jakina. Lekitxarrek arraun egiteari utzi diote, itsasoko epaileak gelditzeko esan eta gero, jakina. Ba, dudarik gabe Zumaia lehenengo kaletikan izugarri aurrea zijoan, eta hor ikusi dugu euretan. Mikel. Aurrera, Valentin. Bueno, hemen daukagu, epaia daukagu gure ondoan, berak esango joia, zer pasatu da estropada bertan bera usteko? Ba, uretati esan digutela oso gaixi zegoela, eta orduan ezin zala jokatu, eta bertan bera geratu da estropada. Eta ez dakit jarraitzeko edo berriz hasteko aukerarik edo badago? Ez dakiun, zede guain ordu erdi barru bilera egingo dugu ordezkariekin, eta hor erabakiko da zer egiten den estropada honekin. Eskerrik asko ba. Ba, hoiesek epaiaren hitzak eta, bueno, onna etorri dira, jakina, ordezkari guztiak eta denek jakin nahi dute, zer pasatuko den, edo zer erabaki den, edo zer erabakiko den, edo zer pasatuko den Euskadiko txapelketa honekin. Ibero jauna uste dut izan dela azalpenak ematen. Egia esan, ez nahi zauzartzen gaur komentarista postua itxasotik beste batzuta baino urrutixiago dugulako, baina itxaso txarragoarekin estropadak mantendu egin dira baserri. Txarra dago, baina uste dut txarragoarekin lanean ikusi ditugula. Ez dut esango Donostian Kontxan bakerrik, baita ere adibidez, 92an Lekeition egindako txapelketan, uste dut itxaso txarragoarekin bukatu zela estropada.
Ba, izuk aipatu bezala, gauz bada hemen irteerako puntu hontan ikusten den itsasoa eta kanpoa aruntze dagona, dudarik gabe arroago dago. Bai. Baina, bueno, egia esan, bai, Santurtziri ura sartu zaio eta geratu eginda. Baina beste 3 ontziak hor daude. Eta lehenengo txandako lauak ere horri bilie. Alden moduan, baina... Hau da Santurtzik kolpe hartu duen momentua, Baserri. Olatua eta kolpea. Bai, bete-betekoa, Urpillo bat, pentsazazu olatu arraunlari guztien gainetik pasada. Ila patroia ere guzti eginda, Eta bapatean, geldi. Bai, baina, bueno, ez dakiz zer esan, aukera hori edo suerte hori edo zeinei gerta dezaioke, Hortaz, ez dakit, itxaso honean estropada guziek egin berdie, hor geratzen da kaldera idean, Baina hori da, ez dakit, abilezia edo suerte txarran gora bera, claro, dudari gabe, arraunlaia eta ontziari ezer ez gerta ez dezaioten, Hanuke fizikoki ezer gertatu gabe, baina gainekoan, bueno, ikuskizun hor dago, eta irteerako dena prestatu dire, bakotxa bere modukoan, beren palka alboko gauzak eta denak, Inork ez du nahi ezerrek gertatzea esan dugun bezala, Baina, bueno, ikuskizun pixka bat edo horre gerta dezaten, horiek elkartu dira, ikusi da hori izugarrizko olatua, izugarrizko urpila sartu zaiola Santurtze ontzi horrei, baina aipatu dezako gure bai, txanda berean beste 3 ontziari ez zaiola olatu hori tokatu, eta bueno, epaileak jakingo dute inor baino beto horze gertatu denez, baina gure iritzia hor gehatzen da, Bai, eta barkatuko didate lankideek, teknikoki orain egingo duguna ez da zuzenena, baina Asier López ikusi dut hemen inguruan, Donostia Arraun Santiagokoen patroia, eta eskertu behar diogu lehenik eta behingoz onuntza etortzea, eta Baserriren tramankuloak aprobetxatuta, pare bat galdera. Lehenik eta behingoz zorionak lan hona egin duzuelako eta federazio sari irabazi. Bai, mila esker, gala da, Gure lan hain deu, estropa politia ustete egin deula lauak, baina, bueno, egualde honekin ala izatea, Irudiak ikusten ari gara, federazio sari horretan, erabat gurutzatuta ibilizarete batzuk eta besteak, baina, bueno, azkenean ondarrutarak deskalifikatuak izan dira, ze iruditzen zaizu erabaki hori? Nahi, ez zaite egokia iruditzen erabaki hori, gaur bezalako eguraldiakin holako gauza da gertatu laiten txikilena, ez da, zerrepasa bi traineroak alkartu geha, baina, bueno, hoi deskalifikatzeko juezak hartu da erabakia eta besteak ezin dugu zer esan, Bueno, eta beste erabaki bat hartu dute urrengo txandan, eta erabakia zera izan da, estropada bertan bera ustea momentuz behintzat zuk esperientzia handia duzu, eta askotan jarduntzara itxaso txarra tarteko lanean. Erabaki hori hartzeko moduko itxasoa zegoen gaur, zer itzi duzu? Bai, baina erabaki hori hartzeko moduko itxasoa zegoen guatea baino lehenagore bai, Dakit, gu badirudi hemen, nola bandera bat jokoan ez dauken, ematen du probatzea eta gala berbesteak nolako gualdia sekaten, estropa jolazteko. Zer iruditzen zaizu zuri, ikusirik nola joan den orain artekoa, jarraitzeko moduan gaudela, edo bertan bera joango dela gaurkoz Euskal Herriko txapelketa? Ez, erabakia hartu badute suspenditzekoa, honek ematen du beraz dula egingo, Ordu erdi barru bilera egin, gero erabaki hartu, baina zuek ja kanpoan zeate, arraunlariarentzat, kirolariarentzat, beroketak utzi, trainerua lehorrera atera, zer egin behar da horrelako momentu batean, erabakia oso zaila da. Erabakia oso zaila da, esan bau, hemendikan ordu erdira egin behar duela bilera, hemendikan ordu erdira egin behar goe, jendia uretan dago egualditxarra guztitak, eta ez dakit, bakoitzak ikusiko du ura ateatzea etorri, lehortzea etorri, baina nik uste gaur du banderik ez dela jokatuko ja. 82an zuek irabazi zenuten Lekeition oso itxaso txarrarekin, zuk Donostian ere, Donostiaren arteko lehian egin izan duzu itxaso txarrarekin hainbat aldiz lana. Hain txarra aldago hor kanpokaldean? Bai, behin muturrontatik atea eta egualdia oso kaskarra dago, ez arraunian iteko. Aizi asko da, olatu oso jarraia dia, da kolpe kasuaz, Ederki, eskerrik asko Asier López, zorionak egin duzu lanagaitik, eta mila esker benetan onuntza gure deia hartu eta gero etortzeagaitik. Vale, eskerrik asko zuei. Gero arte. Asier López protagonista berezia izan dugu, eta gizon hauei kasu egin behar, hauek badakite zertaz ari diren, eta beste protagonista batzuk izango ditu aldamenean Valentinek, aurrera.
Ez, hoize, pizkanaka badoaz delegatu guztiak lehorraldera edo behintzat zuek zaudeten leku edo inguru horretara, eta ordu erdi barru gutxi gora bera bilera bat ingo dute, eta orduntxe jakingo dugu zer pasatzen den Euskadiko txapelketarekin. Baina hemen gurea ondoan Santurtziko ordezkari badaukagu. Francisco, un momentito. Por un lado, habéis tenido problemas, y por otro lado, no sé qué te parece la suspensión del campeonato. Yo en la reunión Vaqueriz ha dicho que es el criterio de los árbitros de agua. Si los árbitros dicen que se suspende la regata por mal tiempo, se suspende. A nosotros, pues de momento nos ha beneficiado. Eso es lógico porque hemos roto un tolete, según dicen, y nos ha entrado bastante agua en la ciaboga. Eso es lo que sabemos por la radio. De todas formas, con peores condiciones también ya se han hecho, ¿eh? Sí, y muchas más, y mucho peor que lo de hoy. Bueno, pues a ver, por lo menos en esta ocasión nos ha beneficiado. Y bueno, en otras... Pues sí, es cierto. ¿A qué vamos a mentir? Es cierto, lo hemos visto todo el mundo, que nos ha beneficiado. Complicado ahora encontrar otro hueco, ¿no? Si no es hoy mismo. Hoy difícil, yo creo. Para mí, yo no sé, lo que ahora en la reunión veremos lo que hacemos. Pero estar todo el día aquí, no sé, para los chavales. Después, no es que se hayan hecho mucho, mira, ahí van. No sé lo que habrán hecho, pero el estar, no los nuestros, los de todos, estar aquí todo el día, me parece grave con el día que está. Muy bien, muchas gracias, Francisco Abad. Eta gure ondoan, Iñaki Sarasuaren eritzia jasoko dugu. Bueno, zer iruditzen zaizu erabaki hau? Bueno, hasiera baten nik ez da kanpo alden zemateainoko do, baina pentsatzen eta aurreneko tandan oan bezin okerro, aizeke jo zeola inkluso, eta ua bukatu barima, pues ez da, oan bat problemakin ikusi barima, eta suspenditzi hola, inorki konsultatu ben arte gutxinez jurabokin, ez da, nahiko prezipitatu, zaitu erge, kondizio txarro ez da, bez aurreneko tandan baino. Eta orain, betiko kontuak, noiz egin, ez da hola lekurik, ez da hola egunik, zer egin txapelketarekin, betiko gora berak. Ez hori bakarrik, eta Espainiko txapelketak gainean dela. Baina atzalde noan zein berdu, atzalde arte zain, infraestruktura nola, baskaiak nola montatu, eske nik ez da, soluzio nahiko eskaxe iritu zait hartu duna. Eta gainera hor, lastar ere Espainiako txapelketa eta horrek ere eragina. Bai, hor da, zera baten hemengo klasifikatu ja, txapelduna Espainiakoa, oan ez da izenek idea zuen juteko, gioneko handikan desizio hartu begenekan gaur ikusez gaina. Baina, zein barko da, nazkena. Eskerrik asko Iñaki, segi bilerara. Vale. Astea gainera oso kargatua da, Zarautzen Euskal Ligako bandera da, egutegiko banderarik nagusienetako bat, 2 jardunalditara gainera, asteazken eta ostegunean, eta jakina, erabakiak momentuan hartu behar dira Baserri, baina erabaki zaila gaurko. Bai, oso zaila bateri hori, eureko epaileak gehien bat eta hobekien beha dakite ze kondizio, ze aukera dauden hor, eta bestetik hori, gaurko hau bertan bera utzita nik uste dute denan buruan hor dagola, datan arazoa, astebukaero eta jai egun guztiak beteta daude, txapelketa baten ondoren beste estropada eta beste badatozte, dena niko beteta dago, eta un non kokatu hor dago arazoa, Zumaiarrak oraintxari dira ontzia lehorreratzen, egia ezan gaurkoa, ez da ez errexea, eta ikusi egin beharko da ze erabaki hartzen den. Bai, dudik ez dago, hemen Zumaiarrak hemen pasa ditugu, eta hori, arraunlariak honea begira esate zuten, hainbestekoa ez baleo bezalako keinuak eginez, baina bueno, epaileak hori aukeratu dute, eta gau esotan pasatzen dena, alde guzitako iritziak izango dira, ordu erdi bat egotea, erabaki orokorra, erabateko hartu artekoa, ia denbora pasa azteko modukoa da, zer esan ez daki inork ere, nola xertatu edo jatorrizko erantzuna zer eman ia inork ez dakila, Egia esan, tarteka haize bolada hundila ateratzen da, baina ez dakit. Ez dakit, nik uste dute garbi esateko etzela bertan bera usteko modukua. Valentin Elgezabali esan behar diogu, beste albisteren bat baduen hor bere inguruan, ikusten dugu delegatuak, Arkote Arraun Elkartearen aretora inguratzen ari direla, Valentin. Zen nobedade, epaimaiaren puntu horretan. Itxuraz, Valentin datuak biltzen dugu.
Egia zan gaur gauzak okertu egin dira eta bertan bera joan zaigu txapelketa. Federazio saria gora beratsua izan da, Donostia Arraunek lortu du denborarik onena, ez da ofiziala, oraindik epaileek ez dutelako eman, 24 minutu eta 24 segundu guk hartutakoa hori zen, eta gero Ondarroak amaitu du bigarren, hirugarren Urkirolak, laugarren San Pedro, baina epaileek Ondarroa deskalifikatzea erabaki dute, elkar jo egin dute Donostia Arraun Santiagok eta Ondarroak. Asier López entzun duzue zuzenean gurekin, Asierrek esan du, berak ez duela lege txarrezko maniobrarik ikusi, baina kontua hori da. Federazio saria bukatu da, baina Euskal Herriko txapelketa bertan bera joan da. Jaun Andreok, albistea hori da, itxaso txarraren eraginez, bertan bera joan dela Euskal Herriko txapelketa. Eta Federazio sariaren sailkapena hor duzue, Donostia Arraun irabazle, bigarren Urkirolak, hirugarren San Pedro eta deskalifikaturik Ondarrutarren Antiguako ama. Ez ahaztu, bigarren txandan ari ziren ontziak, lehen postuan zetorren bigarren luzean Zumaiarren Telmo de Untrainerua, jarraian hor ari zen Gogor Izuntza, hirugarren Elantxo Beharkote zetorren bigarren luzean, eta lehen luzean, lehen postuan ari zen Santurtzik olatu baten kolpe handi bat hartu du, eta bertan bera utzi behar izan dute Santurtziarrek estropada. Hau izan da gertatutakoa, eta hortik aurrera epaileen erabakia dago, epaileek erabaki dute estropada bertan bera ustea, eta txanda nagusian aritu beharreko ontziak, justuan itxasora joan dira, berotze ariketa batzuk egin, batzuk lehorreratu dira, eta beste batzuk zain dira oraindik. Ikusten dugu Hondarribia, ikusten dugu San Juan une honetan, Oriotarren trainerua lehorrean behintzat ez dago, eta agian hauek ere itxasuan izango dira, eta Urdaibai ere ez dugu momentuan ikusten, baina batzuk berotzen ari dira oraindik, edo maniobra batzuk egiten, ikusten nolako erabakiak datozen, nolako albisteak datozen delegatuen batzar horretatik, Baserri. Eta bitartean probak eginez, eta ja benetako itsasoa nolako giroa dagoen, ez? Hemen ikusten dugu. Zuzeneko irudiak dira, ikusten zulean ahaztu ez dadin. Zuzenean Hondarribia, hor txampatxo bat jotzen, eta San Juan ere hor da balizen inguruan. Hemendi begiratuta ikusten diene bi ontziak hoi daude, ez? Ez du lehen aipatu duzun bezala Orio eta Urdaibai etxanda nagusiko ontziak ez ditugu ikusten, ez dakigu honea kaia daruntze etorria diren edo kanpo aldean dauden, ez? Ikusi dugu hor Pasai Donibanek nola luze batero egin duen, eta, iazko orain bi urte kontxan hori gertatu zen, baiezkoa eta ezeskoa zela, eta, ontzi batzu beren modu ateratzen dire, orain ikusten duguan etortzen Orio ere, kanpuan zegoen. Probatzen, seguruenik, Oriotarrak seguru egin dutela estropada eremu osoan ikusi, itxasoa nolakoa dagoen, eta Bermeotarrak ere ez dira urruti izango. Eta bueltan dira Izuntzakoak, Elantxo Beharkotakoak, Santurtzire hementxe lehorretik oso gertu dago, beraz denak itzuleako bilan. Hau da beraz momentuz albistea, eta jakina Oriotarrak begibiztan dituzio orain, bilera luze joan daiteke, 15-20 minutu behintzat bai. Ez dakit beste norbaitek hitz egiteko astiri daukagun, Mikel? Bai, inguruan baldin batzuk. Bai, Francis González, bera, esate baterako. Francis, zer egiten zaizu erabakia? Ez dakit, egia esan ez du askorik ikusi, ez? Esan diguten ez erabakia Josetxuk hartu du, eta, ez dakit, lehenengo txanda ikusi dugu ospatu dela, bigarrena ere ondo zijoan, egia esan olatu baten bat sartu da Santurtzeren barruan, baina ez dakit suspenditzeko modukoa zen. Eta orain betikoa zer pasatzen da, ez dago egunik, gero Espainiako txarpelketa ere hortxe dago, ez da hitz, dana bete-beteri dago kasue. Kalendarioa topera dago eta zerbait egitekotan gaur egin barra, bestela uste du ezingo dela egin. Baina mutilak hor egun osoa eukitzeko edo egoteko prest badaude?
hori ere, bueno, beraiekin uste dut kontatu behar dela, ez? Beraie dira protagonistak eta, bueno, ez dakiz ze esango duten beraiek ere. Bueno, segi bilerera, Francis. Vale, mi esker. Hor ikusi dugu Orio kontzia, ziaboga moduko bat ematen eta kanpo aruntz pixka bat abiatu dira, hor geratu dira, erabakia oraindik hartzeko dagonez, hiru ontziak hor ikusten ditugu, ez? Pasaidon Ibane, Hondarribi eta Orio. Urdaibai, ez dakigu itsasoan kanpo aruntz dagon, edo honea kai aldea abitua den, ez? Hori oraindik ez dugu bekistatu. Bai, bi mitartean Roke Aldairekin berriketan ari nintzen, federazioko idazkariarekin, eta dio oso zaila ikusten duela estropada gaur jokatzea. Normalean behintzat gaur ez dela jokatuko Euskal Herriko txapelketa. Batetik itsasoaren egoera, bestetik kirolarien egoera. Bai, Mikel. Eta gauzak ondo aztertuko dituztela orain, batzarrean, eta oso zail ikusten duela gaur txapelketa jokatzea. Aurrera, Valentin. Bueno, beste bat, Santi Zumalon kasu honetan. Santi ez zagurekin hitz egiteko aukera edo izan duzun? Zontxe momentun datoz urtete, baina, bueno, komunikatu onga lehen be, eta nik lehenengotan esan dut, bueno, esan dut hor geure tartian, estropadia litzatek lehen bihar, baina lehenengotan. Ikusi ze hueldi dago, lehenengota bat mutilen alaku dela, eta erozer pasalekila, eta ikusi da gero hori pasala. Nik iztoten ulertzen da, tanda bat egin da, gero egin beste tanda erdiko eta suspendiuti estropadia. Hemen komentatzen da batzuko, arratzaldian alakutu, arratzaldi ze hueldi hongo da. Zerren birdu, jun etxera, barrer etorri, espadetxen ostea, kanpora jugan, zelan birdu gauza ba. Nik uste ontena da, nire eure borondatik hauntxe domoto batzarra eta suspendioa da. Suspendioa da atorn urtean ze lehen eukiduz. Zazpiunia, lau estropada, don eukiku zazpiunian bost estropada. Hori pasada bat da, ze gero daukugu bila Bilbao eta gauza asko datoz da, nipentzaten dut, erremun onerako bada, itximilizatekile urren urterako. Tristia da, baina holan da. Dena dela, Santi, bai, egia da itxasoa arrotu daukidogulea, sakartuta, baina oin dela 10 urte zukugoan lekeikion bertan arraunik irabazitako txapelketa, eta orduan lau atera ziren eta bi baino ziren iritsi. Horrek esan nahi dago, beste itxaso sakarragoak ere izan dira da. Bai, holan da, baina askotan etxindu dano juten apurtxu bat alabraba esaten da modura ez da, baina, bueno, apurtxo bat nipentzat pentsamen birdula gitxugo, porque esan da moduran egizot ikusi telebizioak irudiza, baina itxuina de telefono eta santurtzi onda moduran, ero ze pasa ziki. Buelta moten traineruak eta ero bila gauza pasatzen da. Non responsabilidad, hori pregunti endonik, esan abe danona dala. Osa, responsabilidad, estropa de egin berdat, zuk esaten bozu ez oizela, ez da, sanzionata zaoz. Eta zoz zer pasatzen kulpia norberena. Bueno, nik izot ulertze gauza asko eta gerugo gitxu ulertze, klaro. Bueno, hartu behar duzun erabakia. Bai. Eskerrik Santi. Seguri, eskerrik asko. Ordu bat eta 8 minutu jaun Andreok. Oraindik itsaso zabalean zuzeneko irudiak dituzue hauek, arraun elkarte batzuk hor dira. San Juan begibistan duzue, Arbonaren agindutara, baita ere Orio, Hondarribi ere hor jardunda, Urdaibai ez dugu ikusi orain. Baina, baserri, agur esan beharko dugu. Egia zan erne izango gara, era batera edo bestera, Euskal Telebistaren bidez izango duzue, gaur gertatutakoaren berri. Erabakia ez dutuzte ordu orden batean hartuko denik, eztabaida horiek ez dira azkar argitzen. Baina arraunlari batzuk irten dira, batzuk ja dutxatuta, eta ontzi asko lehorrean. Bai, Mikel. Eta gauzak asko aldatzen espadira behintzat, gaur ez dutuzte jokoan izango denik txapelketa baserri. Bai, Mikel, segundu bat. Bai, Valentin. Ontxe eritxia santurtzikoak eta paduridi, arazoak handiagoa diala. Francisco, acaban de llegar los chicos, aquí están. Parece que los problemas que habéis tenido han sido bastante más grandes de los que parecía. Sí, según me han dicho que ha habido una ola gigante. Y que se le ha metido y que no han podido salir para nada. Y luego pues les ha ido a los demás también. Ikusi egin dugu, zuzenean ikusi dugu. Y ha ido achicando cada momento. ¿La embarcación ha sufrido también algún daño? Pues de momento no lo sabemos. Hasta que no la saquen y se vean no lo sabemos. De acuerdo, gracias, Francisco. Zuzenean ikusi dugu, Valentin, gertaturikoa. Bai, lehen esan digute, ez daitxe erdi apurta edo zegoela eta horregaitik hurbildu gara, Francisco bat duena. Kolpe handi bat hartu dute, oso handia izan da, eta olatoa nolabait traineruaren gainetik pasa da, eta oso ondo ikusi dugu iruditan.
Baina ez gara hemen gauzak alperrik luzatzen jardungo. Hau da, irudia, jaun Andreok, gaurkoa labur biltzeko. Itxaso txarra, baldintza eskaxak arraunean egiteko, eta epaileek erabaki dute estropada bertan bera ustea gaurko bigarren txanda. Hemen dator olatua, Santurtziren gainetik pasako den olatua, ikus ezazue. Iaia azpian zartu da branka, iaia ez, azpian. Olatua gainetik joan da. Eta momentu hortan, susto galanta hartzeaz aparte, ura asko hartu dute, sotera untzikoek. Zumaia eta izuntza aurrera joan dira. Bai, naiz ta ziaboga egin dute. Bai, naiz ta olatu berdina edo lerro berean egon, ez da inbesteko izan, momentu horretan hor puskatu da. Hortxe hautsi da. Santurtze zijoan hortan, eta zuzen barrura sartu da. Eta esan duguna, suerte txarra, eta beste hauek, pixka bat demostratu nahian, ez estropada ritmoan, baina lasaiago ibili deitekela demostratu nahian Pasai Donibaneko ontzia. Ikusentzuleok, momentuz agurtu egingo dugu gure emanaldia. Plentziatik jardun gara gaur, eta erabakia da momentuan Euskal Herriko traineru txapelketa suspenditua izan dela. Arraun elkartetako ordezkariek federazioko arduradunekin batzarra egingo dute orain bertako Plentziko Arkote Arraun elkartearen aretoan, eta izango duzue gurean, Euskal Telebistan, hor hartutako erabakiaren berri. Kirol emankiztunekin jarraituko dugu gaur, badakizue besteak beste Baskalostean, Urkiolako igoera izango duzuela zuzenean, eta arraunak zita berriak izango ditu. Euskal Telebistaz, urrengoa, Andre Mari egunean izango da. Zaraustik, Zarauzko banderaren bigarren jardunaldia eskainiko dizuegu. Eta aldez aurretik jakina, esan beharrik ez dago, Euskal Herriko txapelketaren berri izango duzuela gurean. Ea ze erabaki hartzen dute arraun elkartetako ordezkari guztiek, federazioko arduradunekin batera, epaileekin batera, eta guzti horren berri izango duzue gure albistegitan da kirol tartetan. Baserri, eguerdion. Eguerdion. Honen beste zagurtutzat emango dugu gaurko saioa. Eskerrik asko, eta hurrengora arte, arrezazue Mikel Olazabalen agurrik beroena. Ondo izan.